Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan, Kintora hurbildu gara, zehazki Urkiagako lepora. Urkiaga 917 metro dituen lepoa da, eta Eugi eta Urrepela artean kokatzen da. Hemendik Adi mendia igoko dugu, 1460 metrotara dagoena. Guztira 8 kilometro izango ditugu, eta esan dugun bezala hemendik Urkiagako lepotik hasiko dugu. Adi Nafarroako Pirinioetan dagoen mendia da, eta 1459 metro ditu. Aldude eta Erroibarreko haranen gainean dago, Iruña eta Baigorri lotzen duen bidean, Eugi herritik gertu. Bertara igotzeko hainbat abiapuntu ditugu, baina gu Urkiagako mendatetik ekingo diogu martxari. Igoerak 1:45 minutu ditu, eta guztira joan etorria 8 kilometro atreako zaizkigu. Gure hasiera, GR11 ibilbidearekin bat egiten du, eta txuri-gorri diren marka horiek jarraituz eta bidean bunker ezberdinaz topatuz, Adipeko lepora iritsiko gara. Bertatik, eskuinaldean daukagun hesia jarraitu besterik ez dugu tontorrera iristeko. Gure kasuan, mendiak gure lekuan utzi gaitu, eguzkiarekin hasi eta tontorrean lainopean bukatu dugulako. Dena den, jakintzazue, Urkiaga eta Kinto aldea ezagutzeko aukera bikaina dela Adi mendia. Bere handitasunak islada handia sortzen du. Bertatik saioa, Iturrunburu eta Behe Nafarroako paraje ederretaz disfrutatzeko aukera baitugu. Gure ibilbideekin hasi baino lehen, aipamen txiki bat egingo dugu hemen Urkiagako lepotik pasatzen den GR11-ari. Zehazki, hemendik Elizondotik Urkiagara etapa txiki bat dago, eta hemendik Urkiagatik Sorogainera beste bat. Pirinotako ibilbidea dena, GR11. Besterik gabe, bagoaz gure ibilbidearekin hastera, errepidea pasa eta aldapan gora joango gara. Ibilbidea hasteko, gerre markak jarraitu behar ditugu. Kilometro erdia egin dugu, eta hemen Larraingo lepora heldu gara, 1010 metrotara dagoena. Hemendik orain Sorogain, GR11 eta 12 garraituko dugu. Adiko lepoa arte, eta hortik eskuineko partetik tontorra igoko dugu. Bagoaz aurrera. Ira, igorean zehar, bunkerrak ere aurkitu ditzakegu. Hemen badaukagu eta nahiko sakona ematen du. Ikuspegitxo bat ematera sartuko gara.
Oso ilun dago, beldurra eta guzti ematen du. Jarraituko dugu gure ibilbidearekin. Kaixo, berriz ere lagunak gaur Adi mendira hurbildu gara. Hemen atzekaldean ikus dezakegun mendi aldapatsua eta nafartarrontzat oso berezia den mendia. Bai Erro, Bizkarreta, Sorogain eta bai Kinto Real edo Kintoako bitarteko baiaratik igo daiteken mendia da, eta mendi tontor honetatik Nafarroaren iparraldean eta Baxe Nafarroko bista izugarriak ikus ditzakegu. Gaurko saioan saiatuko gara bertako Adi mendiko ekosistemak, bai landaredia, zein fauna edo animaliak pixkat eta haien berezitasunaz pixkat zuen ganatzen. Eskerrik asko eta ongi etorriak. Adira igotzeko, kasu honetan, Urkiagako portutik edo lepotik hasia gara, eta hor barnekaldetik Magalean hasten garenean bidea pagadi izugarri batez inguraturik gaude. Pagadi hori bukatzen denean eta GRA edo Gran Rekorridoko marka txurita gorriak jarraitzen ditugun bitartean, hementxe atzekaldean basoa ireki egiten da, eta larrearen ekosistemara pasatzen gara. Larre hauek eman dute gurekin iaia neolitikotik, eta gure arbasoek mantendu izan dute, eta hemengo baiaretako abeltzainek horrela mantendu dute urteetan, eta justu hemen, ene atzekaldean eta Adiren menditontorrera igotzen garen justo momentuan, ikusten dugu pixkat historiaren eraikuntz berezi bat. Hementxe bunker hau ikusten dugu, eta muga, kasu honetan iparralde eta Nafarroako muga eraikiak izan ziren. Hementxe Frankok egin zituen eta aliadoen bigarren guda mundialeko aliadoen pixkat barnerak eta pixkat saiesteko. Inoiz ez ziren erabiliak izan, baina iaz adibidez identifikatu ziren Nafarroaren mugan dauden bunker hauek kartografiatuak izan dira, eta 80 inguru identifikatutak izan dira. Batzuk bisitagai daude, eta eremu hontan bai Orreaga zein Auritz, non Erroko ruta batzuk promozionatuak izan dira pixkat historiaren berezitasun hauek pixkat ezagutzera emateko. Euskal Herriko mendietan, askotan marka ezberdinak aurki ditzakegu bai haitzetan, zein zuhaitzetan. Baditugu txuriak eta gorriak, izaten direla ibilbide luzekoak, 20 kilometrotik gorakoak, luzenak. Gero baditugu txuriak eta horiak direnak, izango liratekenak, ibilbide txikikoak eta txuriak eta berdeak. Horiek izango lirateke ibilbide lokalak edo.
Baditu gero, herri bakoitzetan, agian erabakitako beste ibilbideetako markak, beste koloredunak, baina printzipioak horiek dira gure mendi elkartek pixkat homologatzen dituztenak. Hementxe ikus dezakegu pixkat seinaletika batzuk aurki ditzakegula, hemen justo adipeko lepoan. Askotan ez ditugulako zutabeak edo ikusten eta bakarrik harrietan edo zuhaitza paratuta daudenak. Askotan ere, bizibilitatea urria dauenean, bai elurtea egon delako edo eta behelainoa dagolako, marka horiek ikusteko zaila dira edo ikustezinak. Orduan beti zentzu komuneko neurri bat izango litzateke jeistea, ez? Bailararen pixkat morfologia pixkat ikusi eta beruntze egitea. Ze askotan behelainoa mendiko tontorretan daude eta elurra ere. Orduan pixkat beherak eginez, askotan baserri bat edo eta bide bat aurkitzeko aukera izango dugu bueltaka edo gora eta bera hasteko edo galtzeko arriskuarekin. Orduan beti egin ezazue bera badazpade ere. Gaur, Bizkarreta Gerendiain herrian gaude, herri hau Erroi Barran kokatuta dago, Erroko udalerrian, eta hemen aurkitzen ditugu hainbat baserri, hainbat etxe, 17-18 mendekoak. Hemendik ere, Doneiauko bidea pasatzen denez, erromes pila bat hemendik pasatzen dira. Baita aurkitzen dugu hemen herri hontan Erdi Aroko eliz bat, naiz eta bai eliza eta bai herria konbentzio gerran, 1783an, frantsesak erabat kiskali zuten, erre zuten, eta gero berritu izan zuten, naiz eta hemengo harriak, hemengo ateetan ikusten ditugun datak, erran bezala gehienak 17 eta 18 mendekoak dira. Gerendiain herriak, edo Bizkarreta Gerendiain herriak, gaur egun 101 biztanle ditu. Kontutan izanta, Doneiako bidea hemendik pasatzen dela, eta gainera baita Pirineoetan gaudela, hau da, hemen inguruan baitugu hainbat mendi eta hainbat leku ospe handikoak, Orreaga eta bar, herri hontan, nekazal eremuan gaudenez, baita landaetxe pila bat aurkitzen ditugu, baita erromesendako aterpetxea, eta baita ere Sorogaineko azienda bazkalekuan aterpe bat aurkitzen dugu.
Gure ibilbidearen 2. kilometrora iritsi gara. Zehazki Adipeko lepora. 1185 metro dituena. Hemendik adira, kilometro terdi gutxo gara geratzen zaigu. Eta kriston aldapa gogorra. Eta kuriosena ez da hori. Hemen eguzkia daukagu eta hemen atzean Adiko tontorrean sekulako lainoa dago. Badirudi goian ezin izango dugula bistarik ikusi, baina poliki-poliki igotzen hasiko gara eta ikusiko dugu. Bagoaz aurrera. Adipeko lepoan, Gerre 11 ezkerrera utzi dugu, eta gu malda gogorra hartu dugu eskuinera. Sekulako malda da, poliko-poliki hartu behar dena. Gu, atsedenaldiak egiten gabiz momentuka, metro terdira. Ura edaten eta zeo zer jaten. Kuriosoa da, lehen esan bezala, baina lainoa jarraitzen dugoten tontorrean. Orduan, ez dakit bista asko ikusteko aukera izango dugu. Hemen eguzkia eta hemen metro batzuetara lainoa. Baina, aurrera goaz, poliki-poliki. Adi mendia igo dugu, 1470 metrotara gaude. Ikusten duzuenez, hemendik metro batzuetara gauden lepoan ez zegoen lainorik, ez haizerik, eta hemen kriston lainoa eta haizea dago. Behala jaitsiko gara, hemen hotza handia egiten duelako. Xirak ipini eta berantza joango gara, behintzat metro hauek egiteko. Bukatu dugu, hemengo tontorra orain berantzko bidea tokatzen zaigu berdina dela. Behian egongo gara eta azalduko ditugu hemengo ezaugarri gehiago. Bagoaz! Bueno, esan bezala, Urkeagatik Adirako bidean aurkitzen dugun lehendabiziko ekosistema bada Pagadia. Hementxe Kinton, Urkeagan edo Kinto Realen aurki dezakegu iaia Europa mailan eta Nafarroa mailan Pagadien osakuntza horrean pixkat ardatza den Pagadia, ez? Iratirekin bezala, Kinton lortzen dugu ekosistema honen iaia klimaz edo egoera klimaziko handiena. Oso ongi konserbatuta dagoen ekosistema da. Hementxe inguruan entzuten ditugu, zenbait kaskabel, zenbait erregetxo, garrapoak, eta hementxe ere aurki dezakegu Europa mailan eta Iberiar penintsulan aurkitu daitekeen espezie oso berezia dela okil gibel nabarra.
okil beltza ere, eta okil handia, okil berdea, baina batez ere baso hauek badire, Nafarroan daukagun populazio Iberiar Penintsulan aurki dezakegun 80% hemen Iberiar Penintsulan, okirgibe Navarra ikusteko, Nafarroa da leku aproposena. Horako ekosistema ditugulako. Oraintxe ere, udaren bukaeran gaude eta berehala ez bada hasia, ze ez gara ordutegi horretan gaur hona etorri, baina posible da oreinen berrea edo haien ugalketa garaiko hasiera entzutea, ez? Bai Irunabarrean edo gauez, baso hauetarako bideetara hurbiltzen bagara, errepidera, ez da zaila entzungo oreinen arren deiak. Bueno, hementxe, Adiren magaletan, Arga ibaia jaio egiten da. Hemen dakagu iturburua. Gauza berezi bat gertatzen da, Adin, ze bada bi iturburuen jaiotza edo. Adiren mendiak badu hirukiaren forma eta ekialdean izuritzen diren urek Irati ibaira joko dute, aldiz mendebaldera igotzen diren urek, jaisten diren urek, Arga ibaiko kuenkara jaitsiko dira. Hemen bagaude Arga ibaiaren iturburuaren metro gutxira, eta hauxe da irundarrok edaten dugun uraren zati bat. Eugiko urtegiraino egiten dute, eta fija zaitezte zenolako paisaia eta zenolako txokoak ditugun hemen kintoan. Hementxe, Pagadia errekaraino heltzen da, eta hainbat kilometrako bidea hasten da hemen disfrutatu dezakegun ura, eta haren ezetasunarekin bada ekosistema berezi bat, non animalia zein landare bitxi ikusteko aukera izan dezakegu. Baita ere oso importantea da, eta nafartarrok ongi dakigu, hemendikan ateatzen diren ontxoak eta zizen pixkat arrakasta. Bisita etortzea, ze pena merezi dut, ze datorren asteetan, osto berde, ikus ditzakegun osto berde guzti hauek apurka-apurka horiztuko eta gorriztuko dira, negua heldu arte lurreratuko direna guztiak, eta horako humuseko geruza sortuko dute ontxo hauek hazi ahal izateko. Hemen dugu Alfredo Irazeburu, Sorogaingo aterpetxearen arduraduna, ezta? Egunon. Egunon. Orduan, hemen Sorogainen daukagu aterpe hau, ez aterpe bakarri baizik eta baita hemen baita jatetxea, ostatua, eta orduan hemen gaude Sorogaingo lepotik oso hurbil,
Eta egierran parajea ikaragarri ederra da. Bai, leku, ederra. Naiz eta, bueno, gaur egun nahiko bitxo daukagu eta baita lainopean, baina, bueno, hala ere badauka bere xarma, ezta? Eta orduan hemen, aterpean, ze jende etortzen da adibidez, Sorogain historikoki beti lotuta egon da abeltzaintzarekin, unatek ekartzen zituzten inguruko barridiak ekartzen zituzten bere hazienda, bere behiak, baina gaur egun ja nekazaritza, gero eta gutxiago, baina bai lekua ospe handia dauka mendizaleen artean, ezta? Bai, hemendik pasatzen da Gerra-Hamaika, eta, bueno, eta asteburutan eta ere jende asko etortzen da paseatzera hemendik, ingurutik. Eta orduan, honat etortzen dira, mendira, hemengo inguruko mendiek ezagutzera, eta noski baita bazkaltzera, edo gosaltzera, edo jazuzenean gaua pasatzera. Bai, denetarik, bai. Eta nortzuk etortzen dira, nongoak dira, hemen bertakoak, Bai, gehienak etortzen direnak asteburutan, Iruñeko jendea edo, bueno, eta bai, Iruñeko jendea eta gehienak, eta gero Gerra-Hamaikan ere, estrangero asko, kanpotar asko etortzen dira, udan ja. Eta gero, bazkaltzeko, hemen ze bazkari motak eta egiten dituzen, Bueno, betiko bazkaria edo, etxeko bazkaria edo. Menua egiten dugu bakarrik aurretik abisatzen, eta, bueno, arrautzen bat edo jateko hori ez dago arazorik. Orduan, gosaltzeko, inolako arazorik gabe, edo bazkaltzeko, plater kombinatuak ez da, arrautzak eta txistorra eta bar, eta gero berriz, bazkaltzeko ja erreserbak egin behar dira. Hori da. Eta zenbat gela baituzu hemen, lo egiteko? Dira 10 gela, 2 pertsonentzako, 12 pertsonentzako. Hau da, baituzue, adibidez, Gerra-Hamaika eta egiten dituztenak, igual bikoteak edo pertsona bakarrak etortzen direnak, eta gero berriz baita taldeak. Hori da. Eta gero hementxe, Gerra-Hamaikaz gain, baude baita hainbat ibilbide, ezta? Bai, bueno, zirkular batzuk egin aldituzu, eta Gerra-Hamaika eta Gerra-Hamabi kombinatzen, eta, bueno, hori. Eta inguruen zen mendiek aurkitzen ditugu? Bueno, ekialdean daude hor mendi batzuk Auritz eta Sorogainen artean, mendi handi, mendi txuri, txasperro, eta gero ja, mendebaldean adi. Handiena da, bai. Adi, gaina berez, adi baita, baita ere, ondoan daukagu, bai Baztango ibarra, Baztango baiara, baita hementxe bertan hemen Erro ibarra, eta naski baita baztandarrak gutxienez garai batean beren haziendak eta ekartzen zituzten aditik, ez da, Gartzaingoak eta gaur egun hazienda gutxi, ez da, hemen... Baztango hazienda ez da etortzen, bueno, nik ez dut entzun. Bai, garai batean, bai, Gartzaingo herria eta hurbil dagoenez, ez errepidez. Errepidez egiarran bidea arraspoita da, baina bai azkenean, kilometro pila dira, eta berriz hemengo mendiak zeharkatzen badituzu, ia bertan gaude, ez da. Eta naski, Gartzaindik eta aditik Sorogainera, oraindik ere, hor Gerra-Hamaika hortik naski pasatzen da. Eta gainera baita baitugu naski alde batetik hemengo ondare naturala, hau naski naturgune babestua dago, ezta? Bai. Eta bestaldetik baita megalituak, ezta? Bai, badago ibilbide bat, Sorogain ingurutik eta dolmen eta kronles batzuk daude, bai. Eta hori ere, megalituak ere jendea erakartzen dute? Bai, baina ez dago oso ongi markatuta, orain dela ez dakit 10 urte edo markatu zen, eta, ez dago oso ongi markatuta eta jendea, eta gainera,
Megalitoak ikustera etortzen den jendea, ez dakit igual behar du hola... Jakintza, ez dakit behar dute zehazki, igual edozein, megalitoak ezagutzen ez dituenak, igual kusko ditu olako harri batzuk, eta igual edo... Ez dio ematen garrantzirik edo. Eta baita, iparraldetik oso hurbil gaude, ezta? Bai, Urepelera 12 kilometro dago. 12 kilometro. Bai. Urepel, izanen zen lehenbizko herria. Hori da. Eta iparraldekoak baita onatik hurbiltzen dira? Bai. Bueno, abeltzainak, gehienak, baina, gero, asteburutan eta, iparraldeko jendea etortzen dara, bai. Eta egun pasa. Bai. Eta zuretzaz, zer da hemen inguruko leku politena edo hemengo ezaugarri ederrena? Bueno, niri gehien gustatzen zaidan lekua da Txasperro. Da mendi bat hor Jerramaika hortik pasatzen da, eta ez dakit zergatik, baina niretzako da leku polit bat. Berez, zu hemen sortu zinen? Ez, ni Iruñakoa naiz. Iruñakoa. Iruñendokoa, Burladakoa naiz. Eta orduan, natura maite duzu, eta erabaki zen, naski zu eta zure bikotia, eta erabaki zinuten, unat etortzea, eta orduan aterpe ontaz arduratzea. Bai, abentura berri bat. Eta zer moduz? Ongi, 3 urte daramagu, eta ongi. Pozik gaude. Batre, orduan gonbidatuko ditugu denei unat etortzera, eta hemengo inguru ederrak ezagutzera, eta noski baita bazkaldu nahi badute, aski dute reserbatzea. Edo nahi badute hemengo saldu arrautza txistorrakin eta hola, baita ere hemen daukate aukera. Oso ongi, gonbidatuta zaudete. Mila esker, Alfredo. Zuri. Jarraituko dugu orduan ja hemengo inguruak ezagutzen. Erki, hau non pasa. Bai, berdin. Nola lagunok, ikusten dugu nola eguraldia hemendik eguzkitzu izanik, hemen metro batzuetara guztiz aldakor dagoela. Ikusten dugu nola mendia azkenan gordina dela eta behin igota edozen aldatu daitekeela. Eta beti eguraldia begiratu behar dugula. Gure kasuan eguraldiaren igarpenak begiratu ditugu eta ona ematen zuen baina. Metro batzuetan ikusi dugu lainoa sartu, haizea sartu eta tontorrean minutu erdi egotik ezin izan dugu izan. Hemendik ikusten ditugu, biztak goian ere ikusi litzakegu, baina hemen apurtxo bat berago komentatuko dugu inguruan ditugun biztak. Hemendik Izaga mendia ikusi dezakegu beste aldera dagoena, eta hemen alde honetara berriz Baztan baiara ikusi dezakegu Saioa mendia eta beste Baztanen zehar dagoen beste tontorra honitz. Honekin bukatuko dugu eta berriz adiko lepora jaitsiko gara. Bertan beste ezaugarri batzuk komentatuko ditugu. Goaz!
heldu gara gure gaurko helmugara. Egin dugu adin mendia. 1470 metro dituen mendia da. Ibilbidea hemen Urkiagatik hasi dugu eta helmugara leku berdinera bueltatu gara. Guztira 8 kilometro izan dira, 600 metro desnivel positiboarekin. Ibilbidean barna denetarik izan dugu. Hasieran dena aldapa gora izan da eta pista batetik joan gara, Bitesidorren artean. Hortik adiko lepora iritsi gara eta handik sekulako malda handia igo dugu eta tontorrera iritsi gara. Harrituta geratu gara eguraldi aldaketarekin. Metro batzuetan eguzki izatetik lainoa izatera pasa dugu. Lainoa eta haizea. Goian minutu pare bat besterik egon gara eta hortikan behera bueltatu behar izan gara. Adi lepora bueltatu eta behin hortikan ibilbide berdina jarraitu dugu. Hona iritsi gara, Urkiaga lepora. Hemen bukatuko dugu gure mendia. Hurrengoan elkartuko gara. Bueno, dakizuen moduan, animaliak ikusteko, batez ere, egun sentia eta ilunabarra dira, pixkat haiek aktibitate haunitza duten momentuak. Askotan, gero, ordutegi horietatik kanpo, haien arrastoak eta haien presentziaren aztarnak pixkat aztertzea edo behatzea edo fijatzea, izaten da pixkat guretzat informazio baliagarria. Adibidez, hemen eskerraldean, enbor lehor honetan, ikus dezakegu okil beltzaren arrastoa. Zergatik okil beltzaren arrastoa eta ez beste okil baten arrastoa? Fijatzen bazarete oso lan handia da. Sekulako zurzati handiak landu ditu, zuloak erraldoia dira, eta olako lan indartsuak ikusten ditugunean, askotan espezie honi dagokie. Adibidez, zergatik ez da izango okil gibel nabarrera, okil gibel nabarrari ikaragarri gustatzen zaio lurretik ibiltzea, eta batez ere lurrean egondako gai organikoa horregatik, naiz eta askotan gure basoak zikindu edo desorekatu moduan ikustea, hori oso baliagarria da beste espezientzat. Ze dakizuten bezala, espezie bakoitza baka nitxo bat edo ekosisteman burutzen duen funtzioa. Orduan, lan horiek, okil gibel nabarra denak izango balira, ikusi beharko genuke olako artistaren lana. Pixkat ukimen edo zentzu handiko lanak eta ez olako zuloak non iaia desegiten duela usteltzen ari den zura. Orduan, esan genezake dudari gabe, hortxe okil beltzaren lanaren pixkat ondorioa ikusten ari garela. Beraz, hemen badago okil beltza eta esan genezake baietz badagola. Kintoaren igoera burutzen dugunean, badago leku bat oso esanguratsua dena batez ere Iruindarrontzat. Zergatik, bada txikitxoek ezagutzen duten iaia basoaren lehendabiziko ateraldia. Eremu honetan, atzekaldean dakagun eremu honetan, bada pixkat gure Iruñako eskolak etortzen diren bai lehen hezkuntzan gaztaina bila gutxi gora bera hilabete bat barru. Hauxe da pixkat Kintoa eta Arga ibaiaren ibaiertzeko leku polit bat, eta hementxe gure txikiek izaten dute gaztainondoetatik erortzen diren gaztainak hartzeko aukera. Gero pospozik etortzen dira gurasoen gana haien sariak pixkat ezagutzera ematera.
bada leku bat Kintoaren atarian, eta nik uste pena merezi duela pixkat ezagutzea. Eta hemendikan agurtu nahi zaituztegu. Espero dugu gaurko saioa gustatu izana, eta hurrengo batera arte itxaroten zaituztego, hemen Adiren magaletan eta Arga ibaiaren ertzeetan pixkat berriz ere disfrutatu ahal izateko. Mila esker. Berriki, zonaldean, parke mikologikoa sortu dute, jende pila bat etortzen denez, Iparretxikoa, Konjoak eta bilatzera eta hartzera, eta kontutan izanta ze nolako arrakasta izan duen baita Ultzaman parke mikologikoa, hemen daukagu parke mikologikoaren bulegoa, honat etorri behar da jendea, ondjoak eta perretxikoak hartzeko baimenak hartzera. Eta hementxe, Sorogaingo aterpean bukatzen dugu gaurko saioa. Beste bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.